Aurten ere Ahozko Handian irakasle talde batek Belarri Prest txapa eramango du ikaslek nahi badute azterketa euskeraz egin ahal izateko. Iaz hasi zuten egitasmoari segida emango diote. Arratsaldeon ikusentzuleok gaurko saioa Bardozetik agurtzen dugu. Aipaturiko gaiaz gain, Kusku elkartaren proiektua ezagutuko dugu. Hain zuzen, Ipar Euskal Herrian aurrei zuzenduriko birgaitze etxe bat eraiki nahi dute. Ongi etorri iparraldearen orenera. Ahozko Handian ikasleek euskaraz egin ahal izateko ahobizi eta Belarri Prest txapak eramango ditu azterketak zuzentzea egokitzen zaien irakasle talde batek. 3 sareetako 100 irakaslek hain zuzen. Bi epaimai izanen dira eta beraz ikasleak ikusten badu bederen batek txapa duela, jakinen du euskaraz egiteko aukera baduela. Iez hasi zuten dinamikari beraz segida emanen diete. Xedea euskara presenteagoa izaitea Ahozko Handian eta basoan orokorkiago. Guk segitzen dugu, naturaltasun osoz ekimen hau eskaintzen, horregatik ahobizi eta Belarri Prest. Piskat simuloa hori da, egunerokotasunean euskaraz egitea naturalki, eta Ahozko Handi batean nun ikaslea euskalduna den eta irakaslea ere, aukera hori ukaitea. Irakasleen desmartxa hau gurasoek ere babesten dute eta 3 sareetako guraso elkarteak presente izan dira. Alegia sehaskakoak, euskalaziak ikastetxe katolikoetako euskarazko irakaskuntzaren elkartekoak eta Bigabai eta Ikasbi euskarazko irakaskuntza publikoko guraso elkarteak. Kexaturik dira, azterketak etortzen direnean, beti seme alabak euskeraz ikasten dutena, gero frantsesez pasa behar dutela, eta hori kezka handia da entzat. Horien ibilbide guzia euskaraz eginik, eta hori valorizatzeko garrantzitsua da bai guretzat erakasle guraso eta ikasleentzat euskaraz pasatzea ezagiketa horiek. Txaparekin beraz, ikasleek erraz identifikatuko dituzte aztertzaile euskaldunak eta ofizialki egin ezin bada ere, praktikan arazorik ez dagoela erakutsi nahi dute ekintza honekin. Manera naturalean egin daiteke, ze batzuetan hor presente diren 3 pertsonek euskara ulertzen edo badakite, eta azkenean ez da deus horren egitea, ez da esfortzu berezi bat horregatik. Hori nahi dugu erakutsi ere ekintza horren bidez. Existitzen den egoera baten behmatzea dela besterik ez, jendek euskara daki eta aurrera goaz horrekin. Ahozko Handia astelehenetik goiti egin beharko dute ikasleek eta sare publiko, katoliko eta sehaskako ikasleek aukera izanen dute beraz, txapa eramaten duten 3 sareetako irakasleekin euskaraz aritzeko. Miarritzen aldaketa begiran justiziak Lanegrez Beltxaranaren karrikaren izena aldatzea agindu du arrazista delakoan eta giza duintasuna errespetatzen ez duelako izena eta seinaletika berria egun hauetan ezarri dute. Alegrez deitzen da orain agerian den poza herritarren galdeketa baten emaitza da. Miarritzeko herriko etxiak 3 proposamen eman zituen main gainean, Buztin lurra euskaraz, Lanegrez gaskoieraz eta Alegrez frantsesez. Azken honek irabazi zuen beraz. Karrikaren izena aldaturik, auzoan aldaketarik ez, Maider Arostegi, Miarritzeko auzapez kontserbadoreak dio hori egitea ezinezkoa dela, ez baizen sekulan erabaki ofizialik hartu eta gogoratzen du herritarrek berek Lanegrez izena erabiltzen dutela, arausta auzo honetaz hitz egiten dutelarik. Ipar Euskal Herrian ez da aurredonera behi zuzendutako birgaitze etxerik. Istripuak, gaixotasunak edo elbarritasunak dituzten aurrak, Okzitaniako Tolosa edo Bordeleraino joan behar dira hartamendu bereziak jasotzeko edo sail liberalaren gana jo behar dute. Eskasia horri aterabide bat atzeman nahi dio Kusku elkarteak eta proiektu bat abiatu du Ipar Euskal Herrian ere gazteentzako birgaitze etxe bat sortzeko. Edozein aurrentzat da, paralelo bat egiteko behar egisago da ulertzea helduekin pasatzen dena. Heldu bati bakuntza bat, eritasun bat, istripu bat edo gertatzen zaiolarik, normala da horako zentro batera joaitea eta rehabilitazioa han egitea. Aurrentzat gaur egun ez da horako egiturarik. Hartamendu berezietako birgaitze etxerik hurbilez izateak ondorio latzak ditu aurrarengan baita familiarengan ere.
Kontsulta batentzat egun batez joiten zira, 200-300 kilometro egiten dituzu. Baina ospitaleratua balin bazira 3-4 hilabetez, horrek egin nahi du familiarekiko moztura bat, horrek egin nahi du eskola huts egiten duzuela hainbat hilabetez, horrek egin nahi du lagunekiko moztura bat badela, eta familian ere hainitzetan ama gelditzen da, lana gelditzen du, eta horrekin joiten da hilabete batzuz. Orduan moztura horiek ekiditeko nahi ginuke sortu hemen, bertan, struktura bat. Eragin horiek ongi ezagutzen ditu Petxanai eta Mikustarrak. Sortzean izandako elbarritasun baten ondorio zebakuntza bat egin behar izan zioten 2009an Okzitaniako Tolosan. 6 hilabetez bertan egon behar izan zuen, etxetik 300 kilometrotara. Zer suposatu zuen, bederatzi urtetan 6 hilabetez etxetik urrun izaiteak. Sehaskan egin dituen ikasketa guziak, beraz ikasketetan ere moztura bat. Eta hain urrun izaiteak hola tipitan 6 hilabetez, bortxaz baditu ondorioak aur baten garatzeari buruz. Esan bezala familian ere antolaketa berri bat martxan jarri behar izan zuten. Ene amak behar izan zuen 4 hilabeteko oporraldi bat hartu, nitaz okupatzeko. Bertan ez ziren oinu biziki garatuak familiantzako etxeak, beraz hori guztia aldatzen da, badut arreba bat ere, beraz urruntze hori biziki gogoa. Oroar horrelako egiturak sortzeko prozesuak 10 urte inguru iraun dezake. Kusku elkarteak jada 4 urte daramazki eskualdeko osasun agentziarekin lankidetzan, eta pixkanaka aurrera doaz. Astapen batean pentsatzen ginuen egitura bat izaitea kostaldean eta beste bat barnekaldean, ze barnekaldean egoera beti lagiagoa da. Baina nahi jezak momentuz ez du begi honez ikusten, orduan txaurreski izan entzen egitura bakar bat. Ez dakigu susen kostalde, barnekalde ez dakigu non, eta gero talde mugikor bat. Hori momentuz ez da existitzen, talde mugikor bat zaintza emateko, ez bakarrik aholkuak emateko. Zaintza emateko bai etxetan, bai bizitokietan edo zuzenean aujaren urbilenean izaiteko. Oztopoak oztopo elkarteko kideek argi dute datozen urteetan sortuko dela aurrei zuzenduriko birgaitze etxe bat iparraldean. Bagabiga taldeak Senpereko kirol eta kultura erakundei omenaldi bat egin eta aupa Senpere kantu eta bideoklipa argitaratu berri du. Taldea osatzen duten 4 lagunek herria bizi arazten dutenak eskertu nahi izan dituzte abestiaren bidez. Ikusentzuleok bideoklip honekin agurtuko dugun gaurko saioa. Bihar arte! Aupa Senpere, aupa Senpere, aupa Senpere, betira bazbe. Aupa Senpere!